dago aurrak erosun. Mila bederatzin eta hogeitan kagarren urtea da, aguden bigarren egunetik, zazpigarrenera arte. Hor dabiltz pozik, gorla inguruko mendietan, bi andereino Belen da Mariasunekin. Goizean, mendian, arratsaldean, jolasean. Gorla bidean. Horra, Ander, Gentzane, Julen, eta gehiago. Gotzon, Andoni eta Javi. Gorla. Horra Argine, Aintzane, Mirari, Itziar eta gainantzekoak jolasean. Elosuko, gure Antzuelako aurren etxeko xoa. Zaindariak zai. Julita Xavier. Mariluz. Jesús. Gervasio. Azkaltzera txintxika, gauzua egiteko abarrez beteta. Horra Gotzon eta Ander. Asintxio orain. Zai daude, noiz etorriko dira gure aurrak. Jon eta Juan Luis. Iñaki. Danak pozik. Bazkaltzen, garbantzu ederra. Eta apetitua? Izaskun, Iñigo, Itziar, Aleix, Ordare danak, Igartza txikia. Danak pozik eta alai. Mendiko aizea ona da, gaur egunean batez ere, kalean ke artean eta atxedenik gabe dabilen umearentzat. Esperientzi ederra izan da Elosuko hau. Agur eta datorren urtean berriz. Elosun berriz ere. Tantzuolako ikastolak umeak gainera. Mila bederatzi ere unda iruruita mairugarren urtea da. Uztailaren azkeneko egunak eta agostuaren lehenengoak. Ordi hartute pelotan. Gurasoak jana gertatzen. Umeak mendira, aize ederra hartzea. Kalezuloan dagoan umearentzat izan ere hain da ederra, aizea, hain beharrezkoa. Orbian dereinoak, lan ederra egiten dute. Arpegi ezagunak,
Atxintxika, bazkaltzera. Bai janere darki. Bazkaria gertatu aurretik, pixka bat jolasean. Bakoitzak bere jolas klasean. Bazkaria. Orain, ume jolasak. Zein azkeneko silarekin gelditu da jolas hau. Kandela karrera, zein lehenago iritsi azkeneraino, kandela itzaldi gabe. Zakukarrera, betiko zakukarrera, baina beti gustagarri. Kaskara batzean. Hemen neskak oso dira abilak. Egun onta meitzat. Hau, arrautza jokua da, baina hemen kanikak inagiten dute. Kanika jauzi barik, zein lehenago azkeneraino iritsi. Maleta jokua.
bakoitzak bere jantzia, jantzi behar du, txandaka. Jantzi parregarriak izan hori dira. Ikusi. Gure sokatira. Zein gehiago indarrean. Azkeneko kalejira. Gero dantza pixka bat egin. Afaldu. Talotara. Honekin bukatuko dugu azkeneko jaialdi hau. Gerbasiok txistua jo, umeak dantza egin. Batzuk ondo, beste batzuk erdi burdi, baino danak egin. Agur. Datorren urtera arte.